aurretik ba genuen indarrak batzeko ideia bat eta herriko ondokoekin harreman bat. Zenbait herrikoen aibatzordeak gazte osatuta zuten. Orduan ba gure artean ja favoreak egiten genizkion ekarri, laguntza, ba genuen halako harreman bat. Eta ba halako egun batean ba erabaki genuen proiektua aurrera ematea. Ideia hori sendotzea. Azken finean, zaila egiten da herri txiki batean bizitzea, ze gazteak joaten gara bai, ikasketen gatik edo lanaren gatik, joaten gara Gasteizera edo herri handietara. Eta orduan herria zahartzen da eta geroz eta gazte gutxiago daude herrietan. Arabako herrietan ikusten den, edo herri batzuetan ikusten den egoera da hori ba, gazteok badakigula euskara, baina mundu guztiak ez dakiela eta orduan ez da euskara asko entzuten, baina elkartu gaituen zergaiti hori euskara da baita. Azken finean herri bakoitzak bere problematika eta bere beharrak dauzka, baina euskarak batzen gaitu. Herri txikien asambleako helburuak ba besteen arteak dira. Herrien arteko harremanak zein komunikazioak sendotzea, nola ez, euskara sustatzea, herrien arteko elkartasuna izatea, herri txiki ez ikustezinak izatera pasa, eta herriak nola bai pa hori, berpiztea. Herriaren 12-rako daukagun plana, argantzu, ba, goizetik hasiko da, 12-etatik, eta hasiko gara ba, pintxo solidario batekin, gero ere umeen txako zerbait, fiskazo bat trikipoteo edo, ase baitatzeko, gero ba, gure bazkaria, herri bazkaria, ondoren ba, zerbait pertso bota, bazkaria ba, hori, dinamizatzeko eta animatzeko. Gero ba bizkatxo bat ere zumba, bingoa, bari, aktibitate batzuk. Eta gero ba, eguna bukatzeko ba, zenbait musika talde batzuk egongo dira. Oraingoan Arabako herri txikiko gazteak elkartu gara eta espero dugu zerbait lortzea. Urriak 12-ko egun horretan ez dela horretan geratuko bakarrik, gazte asanbladaren aurkezpena edo hasiera bat izango da. Eta espero dugu geroz eta herri txiki asko gehiago elkartzea gurekin eta antolatzea.